Kaixo, ongi etorria, lehenengo mailako ekuazioen ebazpena egiteko prozedura hau jarraituko dugu. 6 pauso daude, orduan galdetuko dugu beti lehenengotik bera. Eta azkena da egiaztapena egitea. Orduan hasiko gara ekuazio simple batzutatik. Adibidez, lehenengoa hau izango litzake. 2 berdin -8. Orduan, lehenengo galdera da, parentesia badaude? Ez. Izendatzailea daude? Ez. Antzeko gaiak alde batean eta bestea bestera. Orduan, guk hemen bereiztuta ditugu. Hemen da isa duen gaia eta hemen isa gabea. Ondo dago, bereiztuta bakoitzak bere lekuan dago. Laugarrena, antzeko gaiak simplifikatu. Ez dago antzekorik, ezin dugu ezer egin. Orduan, pasatuko gainake honea 5. Bi hau pasabat dugu beste atalera, eskuin aldera, kontrako eragiketa eginez. Biderketaren kontrakoa da zatiketa. Orduan pasatuko dugu zatitzen. Isa berdin, -8, zati 2 eta zatiketa egiten dugu. Azkena da, simplifikatu, hemen jartzen bezala. -8, zati 2, -4. Bosgarren pausoa egin dugu. Eta 6. da, ekuazioa ordezkatu. Orduan, isa hartu behar dugu, eta bere lekuan jarriko dugu -4. Ea ondo egin dugu. Guazen egitea. Bi bider, zeta zaigu isa, -4 dela, ezta? -4. Berdin, -8. Bi bider, -4, -8. Berdin, -8. Beraz, ekuazioa ondo egin dugu. Zergatik, ezkerreko atala eta eskubikoa berdin eta zaigulako. Bigarren ekuazio honetan, ze gertatzen zaigu? Berdin, ez dugula, ez bat, 2, 3 eta 4. Ja dugu, monomio bat, hemen, bere koefizientearekin, eta hor, zenbakizko balio bat. Orduan, zer egin behar dugu, bere koefizientea beste aldera pasa. Zer da egiten, bidertzen ez da, nola pasa bat dugu beste aldera, zatitzen. Horra ingo dugu, isa berdin, 6, zati, 3 berdin. Bidertzen dagoena, zatitzen pasatzen da. Nola egiten da zatiketan, gogoratzen zate ez da? Jartzen dugu horrela, 6 bider 2, 12, goian, eta bat bider 3, 3. Ezta? Guatz izate, ez da? Bigarren buelta eman da. 12 zati 3. Simplifikatu egin behar dugu orain. 12 zati 3 egin daiteke, 4 da. Iritsi gera, emaitzara. Orduan, orain zer egin behar dugu, egiaztatu ea ondo dagoen. Jarri behar dugu, isa den ordez 4. Guazen egitea. 3 berdi, bider 4, ze isa da 4, berdin 6. Kontuatu baldin bazera, minus denean bai jarri behar dugula parentesia, minus delako, baina plus denean ez da jarri beharrik. Eba uste jarri daiteke, baina nik ez dut jarriko, ez du lako behar. Nola egiten da biderketa? Jartzen dut hemen bat, 3 bider 4, 12, eta 2 bider bat, 2. Eta hori, 6 alda, 12 zati 2, 6 da. Beraz, ateazegu ezkerreko atala eta eskubikoa, berdina, 6 berdin 6. Orduan, ekuazioek ondo eginda daude oraingoz. Ikusten dezun bezala, gauza bada isak zenbat balio duen, eta bestera hemen atalak zenbat balio hartzen duen. -8 berdin, -8. 6 berdin 6. Bi gauza desberdin dira. Guk, jakin behar duguna da isaren balioa. Hau da, konprobatzeko. Ekuazio honetan, ez ditugu ez parentesirik eta ez izendatzailerik. Horra hasiko gineake 3. Eta esaten du, antzeko gaiak simplifikatu ondoren, isa dutenak ezkerretara eta zenbakizko gaiak eskubitara, edo alderantziz, nahi den bezala. Horra guk hori jarraituko dugu, leheneko antzekoak. Ea topatzen ditugu, bete hemen daude, 2 isa eta isa ezkerra atalean. Horra, 2 isa, ken bat isa, zemen ez du jartzen dira bat, 2 isa, ken bat isa, zen bada isa. Eta, ja simplifikatu dugu hemen gehiru adibidez, berdin 4 isa, gehi 5 adibidez, ez? Eta horren, hemen ez daude antzekoak, ez dugu batuketarik egin. Zer egin behar dugu? Isa dituztenak ezkerretara eraman, eta isa ez dituztenak, zenbakiak eskubira. Orduan, hemenik borobildu egingo dut zentzuten isa, badakizute, baina bueno, ez? Isa, eta hemen 4 isa. Orduan, hau da, berdintza, orduan, ezkerretara eramango dut. Hau ezkerrean dago? Bai, ez diot aldatuko ikurra. Jarretzen du, isa izaten.
hau pasatzen da ezkerrera. Orduan, aurre begiratu behar da. Zer du? Ez du ezerre. Ez badu ezerre da, gehi. Orduan, beste aldera jarri bada, ken, kontrakoa. Ken lau isa. Berdin. Eta hemen, lehenengo jartzen dugu hau, bost, ez delako mugitzen, eskubilan dago. Eta hau, dijoa, ezkertik eskubira. Ikusten, honek, zatitzen ditu, berdintzen honek. Orduan, zer du? Gehi, beste aldera, ken. Orain, egin badetugu gauza. Isa, ken lau isa, hau da, jarriko du bat, ez nastutzeko. Bat isa, ken lau isa, hiru isa, minusakin. Berdin, bost, ken hiru, bi. Bosgarren pausoa, isaren koefizientea zatitzen pasa. Orduan, pasa bada zatitzen. Zergatik, minus hiru bidertzen ari delako. Ez da kentzen ari. Bidertzen ari da. Orduan, bidertzen dagoena, beste aldera, zatitzen ikurra aldatu gabe. Aldatzen diguna da, bidertzen dagoela zatitzen. Ez kentzen ari dela batutzen. Orduan, isa berdin, bi zati minus hiru. Guk horrela ez dugu jartzen, guk minus hori jarri bat dugu erdian edo goian. Orduan, pasatuko erdira, Horrela, eta bai dago bukatuta. Orduan, badakigu isak zenbat balio behar duen, ezkerreko atala eta eskubiko atala berdinak izateko. Seigarren pausua hemen azaltzen den bezala da isa ekuazioan ordezkatu. Eta gero ikusi soluzioa zuzena dela. Hau da, ezkerrekoa eta eskubikoa bi atalak berdinak direla. Orduan, hau borratuko dut, ezabatuko dut, kalkulatzen hasteko. Bestela ez dut lekurik izango. Eta isaren ordez jarri behar dut minus bi ere. Orduan hasiko gera, bi bider parentesia minus delako, minus bi ere, gehi hiru, ken parentesia minus delako, berdin, eta hemen, lau bider parentesia, gehi bost. Ikusten duzuen bezala, hemen pixka bat komplikatua dugu, ezta? Hemen zatiki pila horatatzen dira, egin beharra dago. Eraiketa kombinatu bat da, horran asgaitezen. Lehenengo zeiten dira biderketak eta zatiketak. Hemen dugu biderketa bat, hau ingo dugu, eta hau ere bai. Orduan, noreiten dira biderketak? Goikoa goikoakin eta bekoa bekoakin. Orduan, zenbakitzailea, bider zenbakitzailea da lau, bat bider hiru, eta plus bider minus, minus. Bigarrena, gehi hiru, ken minus, zer jartzen dugu? Gehi, berdin. Orain, izendatzailearekin bat bider hiru, eta zenbakitzailearekin, lau bider bi. Horan da, 8 goian, 3 behan, eta plus bider minus, minus. Gehi bost. Orain ezkerrean dugu, batuketa bat egin behar da, eta ezkerrean ere bai. Orduan, guazen jartzea, hori bat, eta niri bat, egiteko, bestela ezin dugu batuketa eta kenketa egin. Zein da MKT denentzako? 3, ez da? Orduan egiten dugu. Jarriko digu dene 3. 3, berdin, 3. Orduan, gogoratu zaitezte. Egiten zen erontara. 3 zati 3, bat. Bider lau, lau. 3 zati bat, 3 bider 3, bederatzi. 3 zati 3 bat, bider bi, bi. 3 zati 3 bat, bider zortzi. Hala, 3 berdinari bada, ez dugu goiko ikutzen, guatzen zate, eta horrein 3 zati bat, 3, bider bost, ama bost. Horrein egin bat dugu. Izeratzea berdina mantentzen da, eta egiten da. Plusak ditugu, bederatzi gehi bi, zen bada, 11, ken lau, hemen dugu 11, ken lau, eta eskubian zer dugu? 3, 15, ken zortzi, zada minus. Bueno, 11, ken lau, zen bada, zazpi, ez da? Horren da, zazpi ere. Eta eskubian, 15, ken zortzi, baita era, zazpi ere, beraz. Isak balio behar du minus bi ere, egia estatu dugu.